Nafarroako erresumak agindu zuen 2 mendeetan izugarri handitu zen Don Emiliaga kukulako monasterioa. Fraide kopurua biderkatu egin zen eta haren domeinu eremua izugarri zabaldu zen dohaintza berriei esker. Hala, Arabako lurralde osoa eta Kantauri itsasorainoko lurraldeak bereganatu zituen, Busturiara eta Bermeora iritsita. Dokumentu horietako bakar batek 1025 urtean idatzi zenak eta De Ferro de Álava izenburua zuenak, Arabako lautadako herriek golde hortzekin ordaindu behar zituzten zergak biltzen ditu. Bertan, 300 herriren izenak biltzen dira, denak ere mendebaldeko euskara ederrean idatziak. Fraideak gero eta baliabide eta jabetzak gehiago pilatzen zijoazten, eta beraz, kontabilitateko lehendabiziko erregistroak asmatu behar izan zituzten, ondasun haien administrazioa ondo eraman ahal izateko. Horretarako, zehaztasun handiz idatzi zituzten historian lehendabiziko aldiz gure herrien euskarazko izenak.